Bertatik bertara lehendakaritzan, Euskaraldiak utzi duen arrastoa zarituko gara ondoko minutotan, hain justu ere, zatoztenik gana, Asier Aranbarri eta Begoña Arruabarrenaren eskutik, biak ere lehendakaritzatik etorriak dira, eta esan da bezala, han bertan, zein arrasto, zein ondorio utzi duen Euskaraldiak hori da izpide izango dutena, biak hor eroso eseri dira, pentsatzen dut, lehen esan da bezala, Amerikanon estiloan, jeikita hemen hitze ingo digutela, nahi duzuen bezala, baino, alari gara egun hauetan. Beraien esku beraz, eta ondoren Bianako, eta ez dira mugitu ere egiten. Bianako eta Bilboko berri jasoko dugu, nahi duzuen moduan eta estiloan, zuena daitza. Bueno, ne basiko naiz. Eskerrik asko, zer baino lehen eskerrak, udaltopi, gonbide hau luzatzearen guri. Gubiok konversazio moduan plantatuko dugu, guzti hau, Bego? Alegileken goz. Gure aldetik aleinduko ea, modu xume baten, esplikatzen lehendakaritzan zertan nahi gen. Berria gea, ni bintzat hontan, azkenengo 2 urte hauetan gabiltz, eta zentzu hortan zuen eskarmente ikusita aleinduko ea alik eta modurik egokinean egiten ari genena azaltzen. Bueno, lehenengo eta galdetu ziguten nola definituko genduken Euskaraldiaren jarduna edo Euskaraldian gertaturikoa lehendakaritzan. Eta atea ditugu hitz batzuk, ez dira Begoketanik asmatutakoak, baizik eta lehendakaritzako langileak esanikoak. Eta horietxekin eman nahi dugu hasiera gure aurkezpentxo honi. Zirrara, aukera, pizgarria, ilusioa, klika, interesgarria, konplizitatea, zoragarria. Horiek izan ziren lehendakaritzan ateatako hitzak. Hor dago, lehendakaritzako Euskaraldiako taldea, talde mistoa da, lehendakaria buru dela, lehendakariekin batera 3 idazkari nagusiak, eta gero hainbat eta hainbat langile. Eta baita ere, euskara taldearen arduradun gisa, ni nau. Zeuek idea azkar bat egiteko, esan besteik ez dago, naiz eta gero bukaran zehaztuko dugun, Euskaraldia erabat arrakastatsua izan zela, lehendakaritzan. Lehendakaritza jaurlaritza da, baina aparteko eraikin baten dago, justu Ajurian edatzean, Gasteiz erdialdean, bat baino gehiago ezagutuko dezute. Han justu gaude 110 langile inguru, eta horietatik esan behar da 90 lagunek hartu zutela parte Euskaraldian. Beraz, parte hartze porcentaia, benetan handia izan zen. Eta hor, esaten duguna baita ere da, klika lehenagotik hasi zela. Gu prozesu jarri gendu martxan 2017 urtean. Eta 2017an hartu gendun ipar bezala bikain, metodologia, zer esan gendun. Helburua jarri behar dugu hemen. Zeinek esan behar du helburua, bikain ziurtagirira aurkezteak, alik eta eperik laburrenean. Eta hori, jarri gendun helburu gisa, aurkeztu geha, datorren astean bertan daukagu egualaketa, ikusiko dugu, zehateatzen den, emaitzuna espero, baina, justu 2017an enginion klik horri bikainera begira jarriz. Eta hor tartean, sortu zitzaigun aukera paregabea, areagotzeko gure lana Euskaraldiaren bitartez. Beraz, guk Euskaraldia kokatzen dugu, bikain prozesu horren barruan, guretzat izan zela izugarrizko bultzada. Eta kontakizunaren oinarria klabea zein da, bat baino gehiagotan zidurazki atzo eta gaur eman esan dena. Elkarrekiko konfiantza, maila politiko eta teknikoaren arteko konfiantza, eta horrekin batea elkarlana. Bego? Bueno, kontu da, aburtxoa kontako dotzuegu lehendakaritzan ze antolaketa dakagun. Hori, Asierrek esan du, 3 idazkaritza nagusi ditugula eta 11 zuzendaritza. Zuzendaritza horiek bakoitzak 10-11 langile ditu, eta hori, 110-120 edo langile gara. Lehendakaritzan dakagu talde eragile bat, eta talde eragile hori 4 pertsonak osatzen dugu, politikari bat dago, 2 euskara teknikari, eta gero dakagu Elhuyarreko teknikari bat. Eta euskara batzorde bat dugu, eta euskara batzorde hori 15 pertsonak osatzen dugu, aipatutako 4 horiek, politikaria euskara batzordeko burua da, gu 2 teknikariok, bertako langile garenok, eta Elhuyarreko teknikariak. Eta zuzendaritza bakoitzeko partaide bat, igual da, batzuk dira teknikaria, beste batzuk administraria, beste batzuk, beraien artean aukeratu dute, beraiek nahi izan dutena, eta orduan, eta dekagu, etortzen da bat, eta ordezko badago, hori, berak lehenkoak ezin duenean. Asierrek esan dagoen moruan, 2017an hasi ginean etapa berri batean, lehendik ere ari ginean,
baina lehen zan pizka bat borondatezko edo euskara batzorde bat bagendun, baina, bueno, gau euskara teknikariok oindala 30 urte daro joguzan lehendakaritzan, eta orduan ezagutzen gendu jendia, eta guk jendeari espresamente eskatuta etortzen ziren, baina 2017tik aurrera erabaki gendun, bueno, batzorde burua aldatu legegintzaldi berria zalako, politiko bati eskaini zitzaion, Asierri eskaini zitzaion, eta Asierrek esan zuen, bera presegoela, eta hor daude berak esandako hitzak, ados zegoela, beti ere beregan konfiantza jartzen bagendun, eta jauzia berriak egiteko aukera ematen bagenion edo aukera bat zuen. Lehendakariak hasieratik baietz esan zuen, eta hori, lanean hasi ginen. Lehendakaritzaren egoera pizka bat kontatzeko, ia gehienok geneukan, euskera perfila gaindituta, ia gehienok ikasitakoa ginen edo euskera bagenekien, gutxi batzu ziren ulertzen etzutenak, eta gertatzen dena da, ohitura gendula erderaz o gaztelaniaz aritzeko normalean, bai lanean eta bai gure arteko elkarrizketetan. Eta hori, gaitasun handia zen, baina erabilera ez. Orduan, gure asmoa zen, erabilera hori, bueno, gure asmoa dinot, gure esaten dugunean euskara batzordeko bilerakin da komentatzen genduna, eta erabilera zen, areagotu nahi genduna, erabilera bai eguneroko, kafe hartzerakoan elkarrizketetan eta erabilera baita lan hizkuntzan ere. Abantaila bat gendun, zerbitzu hizkuntzan hori bermatuta zegoela, bien erabilera, bai erderaren eta bi hizkuntza ofizialen erabilera bermatuta zegoen, eta horrek etzeukan inungo, hori, legez bete behar da, eta hori beti bete izan da. Beti, uste dut. Eta kontua zen hori, lan hizkuntzara nahi gendula ezagutza hori zabaltzea eta erabilera zabaltzea nahi gendula, ezta? Eta, karo, beldurra gendun, batean batetik bestera pasatzeko, baina erreza ez da, eta orduan, beti izaten gendun, zaila zala, inorrez zala mindu behar, ohiturak aldatzea beti zaila izaten da toki guztietan. Orduan, apurke joan gara oso modu zabalean. Batekin hitz egin, bestearekin hitz egin, batari kastaroa, besteari ez dakizen, eta hola. Erronkai, helduko diogu. Bai. Basaten izana bego, ez? Orduan, gure erronka nagusia zen, nola pasatu ezagutzatik erabilerara. Eta nola eman salto hori, lehendakaritzako hizkuntza komunitate guztia kontutan hartuta. Beko ondo esplikatu duen bezala, aurretik danazio nolabaiteko borondatean oinarrituta, eta gune izan gendun guzti hori berdan bezala sistematizatu. Eta guzti hori berdan bezala borobiltzeko esan gendun, profesionalak izan behar du barren-barrendik hasi eta goraka dijoana batetik eta goitik hasi eta beraka dijoana bestetik. Eta hor jarri gendun martxan partizipazio prozesu oso sakona esango duenik. 100 langile pasagea, 120, 110, depende, momentuak, eta esan gendun horietako bakoitzakin. Egon bergea, zuzendaritzazka, eta gero ondoren egon bergea zuzendari guztiekin, egon bergea idazkari nagusiakin, egon bergea lehendakariakin, eta prozesu egin behar dugu, era zabaldu. Espazioa sortu behar dugu, euskarari espazio bat eman behar dugu, non, lehendakaria buru dela idazkari nagusi eta zuzendariekin batera, jende guztiak zerrezana izango duen. Eta hortik hasi gendun, barren-barrenetik gorako prozesua martxan. Eta hor, azpimarratzekoa da, behin da berriz, langile bakoitzari eskatu genuen izan zen konpromiso bat. Azken batean, zuke euskarari begira, euskararen normaltasunari begira, zer egiten duzu, momentu honetan, eta datorren urtera begira, lehen osan dudan moduan, bikain metodologia horren barruan, datorren urtera begira, zer gehiago egiteko prest egongo zinateke. Eta hortik, atea gendun guk azken batean, Beti ere, bakoitzari bere neurri zen. Hori da. Osea, ez da, eskatzen, ez dakit, olako bat ipini eta danontzak iguala, Beti bakoitzari bere neurri zen. Batek telefono hartu, besteak mesutxoa bialdu, besteak idatzi zekei,
bakoitzarekin egon gara, hitz egin dugu, hasierak esan dauen moruan, hitz egin dugu zuzendari guztizekin, langile guztizekin, bilerak elkarrekin egin dugu, zuzendaritza bakoitzeko langile gehi zuzendari, gehi idazkari nagusiziak, ez dakik, zenba bilera egin dugu zen. Ba, 3 bileratik gara azkenengo urtebete honetan, eta 3 prozesu alditan bezala. Lehenengo bakoitzaren konpromisoak bilatzeko, ondoren zer egin dezakeen ikusteko, eta guzti hori gauzatu dugu zuzendaritza bakoitzako planetan. Eta garrantzitsuna izan da, elkarrekiko konplizidadea bilatzea elkarlan hori berdan bezala areagotu ahal izateko. Eta behin da berriz esaten duguna, gure arteko konfiantza sortzea zentzu horretan izan da ezinbesteko. Kasualidadea izango zen, baina esan dugune talde eragile horrek hori osatzen dugunok, gure arteko, ez dakit zehatik, baina gure artean kriston konfiantza dakago, ez da? Eta orduan, eta ezagutzen gara ondala... Bai, 2 urtetik. 2 urtetik, ona, ez pentsau beste... Baina, bakoitzak egin beharreko lana tokatzen zitzaion tokian. Politikaria politikoekin, gu beste langileekin, eta gero egin dugun lan hori bileretan erakutsi dugu, danon arteko bileretan erakutsi dugu bakoitzak zer egin duen, eta bakoitzak egin du bere lana. Elhuyarreko teknikaria gonda gurekin bilera guztietan, lagundu digu, izugarri. Eta orduan hori, 4 ibili gara, 4 politikariekin egin dugun bileretan, teknikariekin egin dugun bileretan, 4 ibili gara denbora guztian elkarrekin. Ba, eta zentzu hortan importantea baita ere, Euskaraldiarekin zerikusi zuzena daukalako, lehendakaritzako prozesu guztiak kokatzea gizartearen prozesuan, ez da? Azken batean esaten genduen, etorkizunera begira Euskarari sortu berdizkegu arnazgune propioak, gizarte mailan. Eta hori hemen esango zen duten egun hauetan, eta hori da etorkizuneko bidea, ez? Esaten genduen. Eta hori Elhuyarrekin batea gogoeta askotan partekatu dugu. Ezin gehagun ez gizarten ez da lehendakaritzan ere egoera simetriko batea. Egoera simetriko batean hizkuntza nagusia beti nagusi egiten da. Eta hemen gaztelera da. Sortu berdizkegu Euskarari arnazguneak. Euskaraz bakarrik aritzeko lekuak. Eta pixka gure iparra, gure goiburua hori izan da. Amika zuzendaritzatik, etorkizunari begira, zuzendaritza bat baino gehiagotan euskaraz bakarrik funtzionatzeko modua izan dezagun. Hor, esan behar da baita ere, hizkuntza politikako sailburuordetzarekin lan oso sakona egin degula. Aurkeztu geha hizkuntza politikako sailburuordetzaren aurrean haizu, gurekin egin beharrezko proba guztia, ze hortarako pres gaude, eta hori izan da pixkat jorratu dugun ibilbidea. Esan bezala ze, gizartearen markoan kokatuz, lehendakaritzan egiten ari gara lana, eta helburu bezala hartuta, arnazgune horiek sortzea. Eta hortarako, resistentziak ere izan ditugu, ez da hau erreza. Baina nahi zen diguna da euskarari nolabaiteko karga hori kendu, ansiedade hori, pisu hori kendu, eta alda neurrian danok modu eroso batetan sentitu arazi. Eta euskaraz dakin jendearen porzentai oso altua izan arren, badago jende bat euskaraz ez dakina. Eta horiek ere prozesuan sartu nahi izan ditugu. Nola? Hor besteak beste jarritugu martxan 2 ikastaro, duela hilabete batzutatik honea, bat mintza praktikakoa, euskara gaitasun bat badaukanara, eta beste bat berriz, euskara gaitasunik ez daukana. 0 maila deitu diguna, edo beko maila, helburu jakin batekin. Ulermena datozen 5 urtetan lehendakaritzan langile guztiak izatea. Zertarako, erronka handia delako, barne bileratara begira, bilera horiek euskaraz egin alizatea. Naiz eta gero, bileran parte direnak, euskaraz hitz egiteko nahiko gaitasun ez daukan jende horrek, gaztelera zaritu, ez da? Konversazio asimetriko horiek gertatu, baina etorkizuna pixkat hortik ikusten dugu. Balioa pixkat? Bai, hori, baliona izan da, hori, esan duguna, talde eragile horrek, laukote horrek, hainbat bilera eta hainbat jirabuelta eman ondoren, sinistu egin dugu posible dela zeo zer egitea, eta posible dela lanean hastea eta ekintzarrez batzutatik abiatzea, eta gero apurke joango gara ikusten, joan izan gara ikusten be, ze aukera gendun, zeiteko aukera gendun, ez da? Hasi ginen, zelan da, hilabete bakoitzeko lehenengo ostiraletan, kafe bat, 11:00-tik 11:30 kafe bat hartzen, eta kafe horretan euskaraz egiten, eta gero, urtebete eta piku pasau danien, hasi gara edo lehendakaritzako langileen batzuk hasi dira,
ez dakit, txostenak euskeraz egiten, dekretuak euskeraz egiten, eta gero modelan bitartez, eta itzulpenak egin, badaukagu zuzendaritza bat, zuzendaria euskeraz ulertzen duena, baina hitz egiten ez duena, eta da, araubide juridikoko zuzendaritza, teknikariak euskeraz egin du txostena, modelan bidez itzuli darderara, zuzendariak oniritzia eman dio, eta prozesuak aurrera jarraitu du euskeraz. Kafe batekin hasi ginen, txosten batzuk edo dekretu batzuk ari gara itzultzen egiten, itzultzen ez. Bueno, bakoitzak alduen neurrian egiten du, hori. Horra aipatzea, Bego konta esan duen bezala, talde eragilearen garrantzia, guretzat ezinbestekoa da. Horregatik, Bego nera batan jarri duna, konfiantza emate hori. Guk ikusten genuen zentzurtan hori ezinbestekoa zela. Utzi lan egiten. Eta lan egitearekin batera, eman legitimidadea, emandako pausoak aurrera eramateko pauso bihurtu daitezen, ezta. Hor azkenean, lehendakari eta idazkari nagusien gandik jaso gendun, baiezko hori, eta hor talde eragileak egia esan ondo funtzionatu du. Iñaki Bego eta Eluyarreko Maite eta Lauron arteko lana, nik uste hor lan traktore garrantzitsua izan dela. Jefearen oniritzia dugu. Orduan, gure jefea da lehendakaria, orduan, jefeak oniritzia eman zuen, eta jefeak esandakoa trasladatzen diogu jendeari. Esaten du egin behar dela, ez dakiz, bera etorri da. Gure bileran batera, berak egiten dugunaren berri badauka. Bikainekoa datoz, berak hartuko ditu, ez dakit. Ekitaliak egin ditugu, bat Kikian Buenarrezekin, beste bai Osara Sugarekin, bera danetara etorri da. Berak, ez dakit, bere laguntza edo bera gure atzetik dabil. Orduan, hori ere, claro, eta jendeak jefea baldin badoa bide batean, jendea jarritu egiten du. Hor ez dago beste... Eta horrek eskatzen duena, aldi berdinean, batetik legitimidadori badaukagu, baina bestetik lan egin behar da. Eta lan egitea da azkenean, esan duguna. Guztia implementatzea zuzendaritzazka, 11 gestio planeen bitartez. Eta hor, pixka eta aipatzea, alderdi subjektiboak eta objektiboak, denbora aurrea doa eta biziago jungo geha, baina hemen importantea da aipatzea, hemen daukagun transparentzia baita ere, ez? Askotan ohitura deitzen digun hori. Ohitura horiei frente inbertzaile. Gazteleraz hitz egiteko ohitura, inorrez mintzeko ohitura, lotza euskaraz egiteko, azken batean gehientzuenak euskaraz ulertu arren batemat baldin badago euskaraz duna ulertzen, danok daukagu joera euskaraz uki beharrean bilera hori gaztelerara jotzeko, pentsatuaz euskaraz ez dakin horri erabat mintzen dugula, eta hor, barne azterketa bat ere ingen eta esaten gendu, hau ohitura baino gehiago, sistema da. Azken batean hemen hizkuntza bat nagusi da bestearen aurrean, eta nagusitasun hori gure sukostintean nahi ez talare sartuta dago, eta hor, nolabaiteko, konplexuzio bat bestela sortzen zaigu, min bat egiteko arrisku ikusten dugulako, euskaraz ez dakin edo euskaraz moldatzen ez daren horren aurrean. Eta hor, ariketa saio handi bat egin dugu. Eta hor esaten gendun, hori neurri baten izan daiteke horrela, baina beste perfil bat baita ere badago lehendakaritzan. Zein da beste perfil hori? Perfil hori da, euskaraz hobeto moldatzen den jendearen perfil. Esaten gendun, jende bat badago lehendakaritzan, gazteleraz baino, euskaraz hobeto moldatzen dena, bere konversazioetan eta bere lanean ere bai. Eta askotan, sistemari gaitik, langile horrek ez du beste remedioik izan, euskara albo batera utzi eta gazteleraz jartzea baino. Eta askotan gainera, handik 2, 3, 4, 5 urtetara, gazteleraz hobeto arituko da, aurretik euskaraz aritzen zena baino. Esaten gendun, hori ez da posible. Bai, konversazio arruntetan da, bai lanean, behar duguna da, euskaraz bere garapen eukin nahi dunak, euskaraz izateko modua izatea. Eta behar hori nik uste erdigunean jarri dugula. Eztabaidaren erdigunean jarri dugu, eta hor euskaraldiak ere asko lagundu digu. Batetik ulertzen, gazteleraz ez dakin horrentzat, esfortzu bat eskatzen dula, bilera bat euskaraz emateak, baina bestetik baita ere, euskaraz hobeto moldatzen den horrentzat, baita ere, eskubidea daukan momentutik, gazteleraz hobeto moldatzen den horrek, aukera eman behar diola, bere ibilbidea lehendakaritzan ere euskaraz egin dezan. Eta gu gai horri garrantzi handia eman diogu. Eta gero hortik, alderdi objektiboari daukionean, esan, alderdi objektiboa, sistema horri nola frente egin, bazaten gendun. Hor sortu berdeu, gobernantza eredu propio bat lehendakaritzakoa. Eta hortik, atea gendun, euskarak ze gobernantza berdu, nola gobernatu behar dugu euskararen gaia lehendakaritzan baian. Eta Bego kondoa esan duen bezala ze, implikatuz goi karguak, hori azera-azeran ikusi gendun, langile guztiek eskatzen zikuten zerbait izan, langile ez bakarrik eskatu, baizik eta baita goi karguei ere,
langileen esfortzuak bat etorri behar du, goi karguen esfortzuakin, eta horrein da lan berezi bat, goi karguen inguruko bete beharrak zeintzuk izango diren dokumentu bat eginez. Horrekin batera, zehaztu dira lehendakaritzako hizkuntza irizpideak zeintzuk izan behar duten, zehaztu da baita ere harrera protokolo bat, alegia langile berri bat lehendakaritza etortzen danean euskarari begira ze bete behar ditun, eta guzti hori kokatu dugu euskararen plan estrategikoan, Jaurlaritzak martxan jarri duen 6. plan estrategiko hortan, eta hortik landu ditugu zuzendaritza bakoitzaren plan propioak, gestio plan propioak, urtero berrikusteko asmotan geranak. Eta plan horiek daude oinarrituta, lehen aipatu dudan langile bakoitzaren konpromisotan. Begoak ondo esan duen bezala bakoitzaren gaitasunaren arabera, konpromisoa dira handiagoak edo txikiagoak. Adibide azkar bat jartzearen, horrek izugarrizko erantzun hona izan du lehendakaritzan, programa informatikoak. Garai baten programa informatiko gehientzuenak duela 2 urte gaztelera zeuden, gaur da eguna, azkenengo azterketa egin dugunean, 4tik 3 euskaraz daude. Eta programa informatikoak euskaraz izateak horrek burua ere euskaraz pentsatzen jartzen dizu eta euskarazko produzioa areagotzen da. Euskaraldia, sartu gara pizkatzeko? Bai, bueno, hori, hasieran esan dugun moruan, Euskaraldia gurean izugarrizko arrakasta izan du, baina hori, aurretik hasi ginelako lanian, aurretik lanketa bat egin genduleko, eta ariketa moduan hartu gendun hori gure planaren barruan, edo gure lanketaren barruan. Orduan, hori, gehizena, inorrez da behartu parte hartzera. Behintzat, guk ez dutxegu inori apuntatzeko eza. Gero batemat sentidu bada ez dakiu, baina hori, gehienak apuntatu ziren, eta hori, izugarrizko, hombre, horrek ekarri diguna izan da, ohitura batzuk aldatzea. Lehen erdera zitzein konpromiso hartzea jendeak, Euskaraldia amaitzen danean, hortik aurrea ere jarraitzeko, ezta? Eta hori, unea proposean etorri da, hori, jende gehiena apuntatu da, eta gero, izugarrizko indarra izan du bai, kalian behin da dako. Orduan, jendeak, itzegite berer, hombre, Gasteizen bizigera, haibez ni zerbitzu zuzendaritza nago, gehienok, baina inguruko herrietan ere, eta orduan, jendeak, nire herrian egin da bestea, ez dakizer, eta ikusi dabe loturie kalia eta administrazioaren artean. Eta hori ere oso garrantzitsua izan da, ez talako bakarrik administrazioko kontu bat izan. Bizka jarraitzen duen, zuen baimenari zuti jarriko nez, ez dela menago pantaiak begiratzen lepoan okertzen nahi zait. Esaten nahi izan bezala bego, kokatu dugu lehendakaritzaren esperientzia hau, gizartean gertatzen nahi den esperientziaren barruan, eta horrek egin du prozesua dudarik gabe askoz ere erakargarriagoa. Guretzat, Euskaraldi izan da, lehendakaritzan martxan jarritako prozesuaren honen barruan, izugarrizko bultzada. Etorro zaigu zoragarri, zentzu guztietan. Orduan, ze ekarri digu Euskaraldiak, batetik ekarri digu sentsazioa lehendakaritzan gauzak aldatzea posible dela. Eta posible dela, bego lehen ondo esan duen bezala duela denbora batean, esaten genduen bezala, kafea euskara sartzetik, txosten juridikoak ere espediente jakin baten barruan, bere osotasunean euskaraz eikera. Eta horra aipatu du, begok, eta nik uste etor, nabarmen du behar degula, guretzat, momentu jakin honetan, Elujarri esker, itzulpen automatiko lana nola egirean eiken, modela esperientzia. Eta esperientzia hori kokatu dezakegu araubide juridikoan. Araubide juridikoa, udaletxe askotako jendea zaudete, eta bakizute, udaletxetan idazkaritza produzio juridikoa handia daukala. Eta pisu handia dauka administrazio publikoan, ze azken batean organo edo zuzendaritza gure kasuan erabat transversala da, erabat horizontala da, gainontzeko zuzendaritza guztietan eragina daukala. Eta hor, bagen leukan handicap handi bat, langile guztia sekiten euskaraz, gaitasuna daukate, maila altuko gaitasuna, baina zuzendariak ez. Zuzendariak ulertu dezake konversazio bat euskaraz, ez, txosten juridiko sakon bat, eta horren esaten genduen, egoera nolan voltatu dezakegu. Eta guretzat hor, itzulpen automatikoaren gaia zoragarri etorri zaigu. Eta horrek ikusarazi digu, sinistuarazi digu, gauzak aldatzea posible dela, naiz eta burua, euskalduna ez izan. Zer egiten dugu? Langileek hasten dute espediente bat euskaraz, eta azken orduan, zuzendariak espediente horri onespena eman behar dionean, denborak ere tasartua direla kontutan hartuta,
modela sistemaren bitartez itzultzen dugu, itzulpenari ematen dio onespena zuzendariak eta espediente izten da euskeraz. Bi esperientzitxo dauzkagu bakarrik oraindik, ez daukagu hemen alarde handik egiterik, baina pausotxoa die. Eta lehen esan dugun bezala, kafea euskera sartzetik, pasatu geha, espedienteak ere urteterdiko esperientzia da, eta milagrorik ez da hau. Osa, dana da lana eta apurke goaz, baina bagoaz. Bagoaz, hori da importante. Hori da... Eta danok ikusi dugu bagoazela. Orduan, horrek egiten duena da, bat hasi bada, hori, lanean edo xeosetan hasi bada, beste batzuk ere animatu egiten dira. Si esa puede, ¿por qué yo no? Orduan, hori, horrek itzuli duztakiz zer, horrek egin duztakiz zer euskeraz, eta, karo, apur guzti horiek guretzat, ez dakit, apur asko da guretzat. Gor esaldi bat ekarri dut, eta irakurri ingo, guretzat oso esanguratzua da Euskaraldia ondo biltzen diguna. Aho bizi izan garenok, ohartu gara, zenbat kostatzen zaigun euskaraz egitea, euskara ulertu baina hitz egiten ez duten pertsonekin. Hori ala da, konversazio bat hasten dugu euskaraz ondo moldatzen ez da batekin, da gau jartzen gara askotan nervioso eta joera, askotan gaztelerara jotzea, pasintzi hori ez daukagulako. Eta hor ikusi duguna da, euskara ulertu baina hitz egiten ez duten pertsonekin, izaten hitzen bezala haiek hala eskatuta ere. Elkarrizketa hastea kosta egiten da, eta eustea oraindik ere gehiago. Eta belarri prest izan direnak, aipatu digute, konturatu direla gure zailtasun horretaz. Orduan, konplizidade handia egon da. Eta horrek euskaraz gehiago hitz egitera bultzatu dituela, normalean hitz egiten dugunok behar genuen ariketa hori. Eta jakin eta ausartzen ez direnak ere bete behar zuten. Orduan hor, konplizidadea zentzurtan izan da era batekoa. Euskaraz jarduteko itxura dugunok askatasun handiokin egin dugu euskaraz, esan digutelako, euskaraz ulertzeko gaitasuna dutenak, naiz eta hitz egiteko gaitasuna izan, lasaiz jarduteko gure bidea egiten. Horrekin batera baita ere, esaldi bat guretzat importantea dena. Eta justu etorri zen, leheno komentatu dudan, Araubideko zuzendariaren eskutik. Esan dudan bezala euskara menderatzen ez duen zuzendariaren eskutik. Eta bera garbi izan zuen, Euskaraldia prozesu ikusita gero, hemen argi dagona da, etorkizunean, lehendakaritzaren etorkizuna euskararena dela. Lehendakaritzan alegia, euskararena dela etorkizuna. Eta guretzat, esaldi hori botatzeak, perfil hortako pertsona batek, oso garrantzitsua izan zen. Eta amaitzeko, atzo, Maite Eluiarrekoa bego eta irura gondela, esaten gendun. Nola definitu ezagukegu lehendakaritzan euskaraldiaren prozesua? Normaltasun osoz. Eman zaio normaltasun osoa euskarari. Beti ere, helburu bat oso garbi eukita. Ulermena sustetu behar duela lehendakaritzan, ezinbestekoa dela ulermena sustatzea ezagutzatik erabilerarako pauso hori emateko, eta ezinbestekoa dela lehendakaritzan, hainbat eta hainbat zuzendaritzetan, arnazgune propioak sortzea. Gure helburu hori da, 11 zuzendaritzatik datozen 5 urte hauetan, batzuk, eta ahalik eta gehienak izan daitezela, orokorrean euskaraz funtzionatzeko modua egitea. Horrek emango dio lehendakaritzari bere lekua euskararen normalkuntza prozesuan, eta hor txertatuko da lehendakaritza gizartean aurrera eramaten ari geran prozesuarekin. Besterik ez, eskerrik asko.